Nicola Sturgeon, Eskoziako lehen ministroak, bere agintaldietako pausorik garrantzitsuena eman du independentziaren aferan. Eztabaidari argitasuna eta zehaztasuna emateko helburuarekin, orain arteko bide horrerik argiena jakinarazi du. Bigarren erreferenduma 2023ko urriaren 19an egitea proposatu du. Eta gaur bertan argitaratu du hori arautzeko eta antolatzeko lege proiektua. Baliteke baina Erresuma Batuko gobernuaren baiezkorik gabe kontsulta moduko galdeketa hori legezkoa izatea. Eta hortaz, Eskoziako lehen ministroak ekimen hartu du. Eta azaldu du Erresuma Batuko auzitegi gorenari galdetuko diotela lege proiektuaren edukia legezkoa den. Arratsaldeon guztioi, LGTBIQ+ arrotasunaren eguna dugu gaurkoa eta horren harira, hainbat ekimen eta mobilizazio antolatu dituzte Euskal Herrian, kolektibo horrek egunerokotasunean jasaten barkatu dituen erasoak salatzeko eta aniztasunarekiko errespetua aldarrikatzeko. Manifestazio nagusiak arratsaldean egingo dituzte udalerrietan eta hiriburuetan. Goizean berriz, ekitaldi instituzionalak egin dira udaletxeetan, foru aldundietan eta parlamentuetan. Horrela, Eusko Legebiltzarrean elkarretaratzea egin dute aniztasunaren eta eskubideen alde goiburupean. Nafarroako parlamentuko ekitaldi instituzionala berriz eguerdian izan da. Horrez gain, aniztasun sexualei buruzko ikerketa baten ondorioak aurkeztu ditu Jaurlaritzak. Bestalde, Euskal LGTBI behatokiak lege propio bat egiteko proposamena egin du. Aipatu bezala, LGTBIQ+ arrotasunaren eguna da gaurkoa eta behatokiak salatu du gorroto delituek gora egin dutela Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Zehazki 47% egin dute gora 2020tik 2021 batera. Bada Isabel González Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea izan da gurean eta halaxe erreparatu dio egorari. Guk eskatuta ikusten dugu erasoen gorakada eta benetako zenbakiak handiagoak direla, jakinda, eraso guztiak ez direlako salatzen. Eta hori badakigu guk eta behatokiak salatzen du behin eta berriro. Zentzu horretan, garrantzitsua da gaur egun LGTBI pertsona guztiei esatea ez daudela bakarrik. Eta beraien bizitza garrantzia dutela, eta indarkeria horiek prebenitu eta babestuko dituzten politikak guk zabaldu behar ditugula indarkeri hori desagertzeko. Gainera, aipatu bezala, goiz honetan ekitaldi instituzionalak jaso dira Euskal Herrian eta artean, aniztasun sexualari buruzko ikerketa baten ondorioak aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak. Horren arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako biztanleen 13,5% adierazi dute sexu orientazioak edo identitateak eragindako eraso fisikoen lekuko izan dela. Eta 60%ak aitortu du LGTBI kolektiboak ikusezintasuna eta mugak dituela bere nortasuna askatasunez adierazteko ordua. Euskal gizartean, herritar gehienak sexu eta genero aniztasunaren alde daude. Bai eta LGTBI kolektiboa diskriminatzarearen aurka ere, bai arauekin lotutako alderdietan bai alderdi formaletan. Izan ere, Euskadiko indizeak dioenez, herritarren 75,77% jarrera irekia dauka sexu eta genero aniztasunaren aurrean. Balore honek berresten du Euskal Herritar gehienek jarrera ireki tolerante eta inklusiboa dutela. Herritarren 73,8%k adierazten du ez dakiela zer eskubide duen diskriminazio gertakari baten biktima izan ez gero. LGTBIQ+ arrotasunaren eguna, baina nondik eta zertara dator egun honen ospakizuna. Begira. Gozatzera, nistasuna da
Bada, bizigarri LGTBI kolektiboko herritarren errealitateari buruzko diagnostikoa egin dute Legorretan. Herri bizigarriago bat sortzeko asmoz. Zuriñe Rodríguez. Bi titularrekin geratuko nintakeni, batetik Legorreta herri txikiak armairu handi bezala funtzionatzen dutela, esango nuke. Beraz, erronka handia da, jende asko herritik juten da, migratzen du, exiliatzen da, bere identitatea eta orientazioa askatasunez bizitzeko, baina aldi berean ere, Legorretan, LGTB jendea, Legorretan bizi nahi du. Beraz, hor, kontradikzio badago, eta ere badago aukera aldaketarako, ez? Jendea uste du herri txikietan aske izateko, edo nahi du aske izan, eta hortarako aldaketa batzuk eman behar dira, ez? Zen askotan herri txikiak inferno handiak dira LGTB komunitatean. LGTBIQ+ arrotasunaren egunaren bezperan, Espainiako gobernuak trans eta LGTBI pertsonen eskubideen legea onartu du. Besteak beste, generoaren autodeterminaziorako askatasuna jasotzen du arau berriak, eta erregistroan sexua aldatu ahal izango da, horretarako interesa duen pertsonen borondate adierazpen utzez, baldin eta lehen eskaera egin eta 3 hilabetera borondate hori berresten badu. Hala ez da beharrezkoa izango mediku txostenik edo txosten psikologikorik aurkeztea. Reconocemos el derecho a la libre determinación de la identidad de género. Despatologizamos las realidades trans, su derecho a ser quienes son, sin que medien testigos, sin que medie la obligación de hormonación durante 2 años para ser reconocidos, reconocidas por parte del Estado, y también sin ningún informe médico. Rodrigo Cuevas, artista asturiarrak, irabazi du aurten arko-irisaria, folk musikaren espazio tradizionalak berreskuratu, sexu aniztasuna eta genero askea ikustarazteagatik eman diote saria bart. Cima ella, como te llora ramba, tu cadencia ya no hay marca el ritmo a la mar. Cima pilla, ya no te pasea ramba. Está contenta la Virgen de la Soledad. Bestelakoan, Eskaba eta La Cumbre jauregia memoriagune bihurtzea adostu dute EH Bilduk eta Espainiako gobernuak. Legea indarrean sartu eta urtebeteko epean izendatu beharko dute memoriagunea. Akordio bat lortu dugu gobernuarekin, hainbat puntu lortu ditugu, hainbat emendakin sartzea, eta hoien artean bereziki azpimarragarria dena da lortu dugula. Aspaldian eskatzen zen eskaera bat zen, Eskabako gotorlekua memoria gune bezala izendatuko dela, hitzarmen bat egingo da, elkarlan hitzarmen bat Nafarroako gobernuarekin, eta beste aldetik Donostiako La Cumbre jauregia ere Donostiako udalaren gain geratuko da, eta ura ere memoriaren gotorleku bezala ere izango da, memoriagune bezala izango da. Biak izango dira eta uste garrantzi berezia dutela eta garrantzia handia dutela gainera Euskal Herrian eta memoria demokratikoa benetan zabala eta inklusiboa izan dedin, gauza hauek ere bide emango dutela horretarako. Eta politikan ere, Gasteizko lehen auzialdiko 2. epaitegiak erabaki du Eusko Alkartasunak aurtengo otsailaren 19 eta 20 eginiko kongresuan hartutako erabaki guztiak etetea. Otsaileko kongresuan zuzendaritzak aurrera atera zituen txosten politiko eta estatutu berria.
Boto eskubidea zuten 259 konpromisoetatik 133 hartu zuten parte, eta haien aldeko 131 botorekin eta 2 abstentziorekin onartu zuten txostena, eta aldeko 132rekin eta abstentzio batekin estatutuak. Izan ere, ildo kritikoko kideek uko egin zioten kongresuan parte hartzeari eta bilkura propio egin zuten Gasteizko alkartetzean. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak Turtziozen egin du gobernu kontseilaren bilera eta horrela, gomutuan hartu nahi izan du Jose Antonio Agirre lehendakari buru zuen gobernua ere, hain ezarri zela duela 85 urte armada faxistak Bilbo hartu ostean. Urte horren harira Jaurlaritzak adierazpen bat onartu du legez eratutako errepublikaren erregimenaren aurkako altzamendu militarra gaitzesteko eta gatazkak ebazteko baliabide gisa indarra erabiltzea arbuiatzeko. Legez eratutako erregimen errepublikarraren aurkako altzamendu militarra kondenatzen dugu. Ondorengo gerrak diktadura luze eta beltza ekarri zuen, 40 urtez errepresio gogorra jasan eta oinarrizko eskubide eta askatasunak urratu zituena. Eusko Jaurlaritzak konpromisoa hartzen du bakearen, askatasunaren, demokraziaren, autogobernuaren, justizia sozialaren, errespetuaren eta elkarrizketaren printzipioak eta balioak bere egiteko. Printzipio horiek batasuneko gobernua inspiratu zuten, bai Euskadin, bai erbestean. Eta gaur egun ere printzipio eta balio horiek aldarrikatzen jarraitzen dugu Euskadirentzat eta munduarentzat. Gerra garaiko esperientzia historiko hura gogoan, eta adierazpen honen bitartez, Eusko Jaurlaritzak gerra oro gaitzesten du. Errusiak Ukraina inbaditu izana da gerraren azken agerpena. Gatazkak konpontzeko baliabide gisa indarra erabiltzea baztertzen dugu. Eta indarkeriarik eza, elkarrizketa, multilateralismoa eta giza eskubideen defentsa nazioarteko harremanen oinarrizko printzipio gisa aldarrikatzen dit. Eta politikan azken berri bat, Legutioko Zentro Sozialista ustu dute ertzaintzako agenteek. Mugimendu sozialistako kideek 2019an okupatu zuten hotel bat da, Desjebetun hotela. Joan den ostiralean jakin zuten dagoeneko finkatuta zegoela eraikina usteko data, eta asteburutik egitarau zabala prestatu dute hori geldiarazteko asmoarekin. Gaur bertaratu da ertzaintza eta istiluak izan dira manifestarien eta agenten artean. Mugimenduko kideen arabera ertzaintza oldartu zaie eta 20 pertsona inguru zauritu ditu. 2 lagun atxilotu dituzte. Hala, ekonomia arlora salto, greba egun bateratu adostu dituzte Mercedeseko sindikatuek. Lanuzteak ekainaren 30ean eta uztailaren 6an egingo dituzte ELA, LAB, ESK, UGT eta Komisiones Obreras, Ekintza eta PIM sindikatuek. Hala, desberdintasunak gaindituta denak batera eta pankarta baerarekin irtengo dira langileak. Mikel Díaz de Alda, Mercedeseko LAB sindikatuko ordezkaria. Eta uste dugu horretako importanta dela, aurreko asteazkenean ikusi zen moduan, mobilizazioak egitea, ez? Guk gauza batzuen artean eskatzen dugu malgutasun gehiagorik ez, gaur egun dagoen malgutasunarekin, enpresak nahikoa duelako, KPI-ari lotuta egon bat direla soldaten egora bai edo bai, horrekako dana kontratu be egon bat dela indarrean, eta haiek deritzoten modelu bat jartzen bada martxan, diskriminatzaia eskatzea, ez? Mundu guztiarentzako baldintza ona. Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluaren bileran, gainera Bingen Zupiriak adierazi du negoziazioa dela bide bakorra akordioera iristeko. Hori bai, Jaurlaritzako bozeramaileak gaineratu du, lakoaren ustez estrategikoa dela Mercedesek egin nahi duen inbertsioa. Beti adierazi dugu, errespetuz ikusten eta hartzen ditugula, kasu honetan Mercedeseko langileen ordezkariek egin dituzten deialdiak, negoziazio baten aurrean, lanuzterako, eta beti esan dugu, eta gaur ere esango dugu berriro, elkarrizketa eta negoziazioa direla bide bakarra akordioetara iristeko. Eta Mercedesek Gasteizen inbertsio garrantzitsu bat egin nahi duen momentu honetan uste dugu elkarrizketa eta negoziazio horrek garrantzi berezia hartzen duela.
Mercedes konpainiak Gasteizko lantokian egin nahi duen bere jardueren zabalkunde hori estrategikotzat ikusten dugu Eusko Jaurlaritzatik. Bilboko Justizia Jauregiko atarian protesta egin dute goiz honetan Alkontako grebalariek. Greba mugagabean 121 egun egon eta gero gaur dute 25 kaleratzen kontrako epaiketa. Eta bat egun daramagu greban eta orain 3. pertsona bat sartzen da. Ordu zer pentsatzen dugu? Gauza zaila dela, baina 3. pertsona sartzen denez, Eusko Jaurlaritza ez da gertu, Irizar ez da gertu inoiz ere ez, así que 3. pertsona hau, ia zerbait egiten duen, ez dugu uste, baina egon ginen orain dela 2 aste horrela, egin zuten asamblada, kooperatibisten asamblada eta kooperatibistaren partetik ez dugu ezer lortu, Eusko Jaurlaritzak ere ez, eta inork ez digu esaten ezerrez. Adunako plantan hasiko dira bateriak egiten, bateria elektrikoak egiten, eta orduan Eusko Jaurlaritzak esan du akzioak erosiko duela eta dirua sartu behar duela. Orduan gu esaten duguna da zelan alduzu sartu dirua kooperatiba baten enpleguak desegiten duena. Gaizlatuta, Naziometroaren 2. ikerketa aurkeztu du Telesforo Monton Euskal Herrigintza laborategiak. Burujabetzari eta estatuz politikoari lotutako ohiko galderez gain, hezkuntzari buruz itaundu dituzte herritarrak. Asier Etxenike soziologoa. Eta kasu honetan Naziometroan hezkuntzaren gai ohertz ezberdinetan sakondu dugularik, nik esango nuke batetik badagoela Euskal Herriko ikuspegitik gogo bat euskal hezkuntza horren zutabeak izan daitezkeenetan urratsak emateko, ez? Bai euskalduntzean, bai kurrikulumean, bai segregazioaren kontrako mugimendu edo horren kontrako neurri zehatzetan, hainbat eta hainbat, eta badagoela borondate bat, nolabait abertzaleak direnetatik haratago, pixkat euskal hezkuntza sistema guzti horretan harremanak trinkotzeko. Nafarroako Foru Gobernuak iragan asteko zuten inguruko datu berriak argitaratu ditu. Adierazi du oraingoz goiz dela kaltetutako baso azalera kuantifikatzeko. Nahiz eta kalkulatzen den duela gutxiko zuteek 2.257 hektaria labore kaltetu dituztela. Gehienak zereal laborei dagozkie. Basogintzako kalteak berriz 12.000 hektaratik gorakoak dira. Nafarroako suteetan kaltetutako laboreen azalera 2.257 hektarekoa da, eta horietatik 2.000 baino gehiago zereal laborei dagozkie. Basogintzako kalteak berriz 12.000 hektareatik gorakoak dira. Azken datu horiek Foru Erkidegoko ingurumen sailak argitaratu ditu. Dena adierazi dute oraindik goiz dela kalte guztiak kuantifikatzeko. Laborei dagokienez kiskalitako 96 hektareatan fruitu lehorrak zituzten, beste 33 hektareatan olibadiak eta beste 36 hektareatan mahastiak. Nafarroako Gobernuak adierazi du zereal azaleraren ia 100% aseguratuta dagoela, 163 mahastien kasuan eta 122 olibadien kasuan. Suebakiak egin ziren lursailei dagokienez, Espainiar Estatuak iragarri du bitarteko pribatuekin egindako lanak eta suteak itzaltzeko lanetan kaltetutako ondasuna konpentsatuko direla. Baso lurrei dagokienez, goiz da kaltetutako azalera kuantifikatzeko. Naiz eta kalkulatzen den 7.600 hektare inguru direla kiskali diren mendi mediterraneoa eta zuaizkalarreak, eta 4.500 hektarea erretako zuaizti masa, batez ere koniferoak. Garapen eta ingurumen saileko teknikarien ustez kaltetutako baso sistemak direla eta berreskuratzen naturalaren 100% handia izango da. Itziar Gomez sailburuak adierazi du saila konpromiso hartu duela kaltetutako eremuetako ordezkariei entzuteko eta elkarrekin lan egiteko, bai lehen eratzean, bai larrialdi klimatikoko egoera batean ingurun naturala maneiatzeko estrategian. Era berean jendaurrean eskerrak emana izan dizkie oian zaingo guztiei eta ingurumeneko teknikariei, suhiltzaileei, nekazari eta bizilagunei, suteen aurka lan egiten aritu diren guztiei. Gauzak horrela Nafarroako Gobernuak adierazi du bere gain hartuko dituela kaltetutako basoazalera osoa berreskuratzeko lanak, bai jabetza pribatuena, bai toki entitatena, baita Nafarroako Gobernuaren jabetzarena ere.
Azpiegiturei erreparatuta ordea, Hendaian mugaren bi aldeetako lineak batu dituzte inauguratu berri duten topo berriaren bidez. Atlantikoko korridoren kate begia estrategikoa dela ziurtatu du Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak, eta aurrerapauso erabakigarria dela etorkizunerako. 350.000 bidaiarik erabiltzen dute urtero Hendaiako tren geltokia, eta beste 700.000 bidaiarik mugaren beste aldean, Euskotrenen linearen bidez. Hemendik aurrera bi errealitate horiek elkarri lotuta egongo dira. Geltoki berriari esker bidaiarien eraikina handitu ahal izan da, sartzeko baldintzak hobetu dira eta bigarren erraia eduki ahal izan da. Aurrez aurre izan ditugun erronka ezberdinei, zubilanaren bitartez erantzun diegu. Iñigo Urkullu lehendakariak adierazi du Hendaian inauguratutako intermodal berria Atlantikoko korridorearen katebegi estrategikoa dela. Orain, geltoki irisgarriagoa eta ikusgarriagoa daukagu, mugaz gaindiko mugikortasunaren mesedetan. Bestalde gaineratu du aurrerapauso erabakigarria dela etorkizunan iparraldearen eta hegoaldearen arteko trenbide konexiorako, Donostia Baiona lotuko duen linearen bidez. Tren linea berri hori 2028rako martxan egotea aurre ikusten da. Bistan jartzen gaitu hain zuzen ere, Baiona eta Lapurdiko kostalde guztiaren eta Donostiaren arteko garraio publiko eskaintza nabarmen hobetzea. Muga zeharkatu beharra duten herritarrak milaka dira, eta orain Bidasoaren bi aldeetako mugikortasunean eragin handia izango du Eurohiri inguruan eraiki nahi den trenak, baita Hendaian inauguratu berri den topoak ere. Son proyectos útiles para el día a día de nuestros vecinos y vecinas, y nosotros aquí en el Bidasoa eso afortunadamente lo sabemos muy bien. Errealitate bat da, geroz eta gehiago, Eurohiri bat gera da. Eta hemen lan egiten duen jende asko iparraldean bizi dela, edo ikasten duen jendea alde batera bestera mugitzen dela, eta horredako azpiegitura bat izateak izugarrizko aurrera pausua suposatuko duke, ez mugikortasun metropolitanoaren ikuspegitik. Donostia eta Baiona arteko trenbide lotura hiri batetik bestera tren berean eta 50 minutu baino gutxiagoan heltzeko proiektua inoiz baino gertuago dago. Nazioartean, NATO Ipar-Atlantikoko itunaren erakundeko kide diren 30 estatu bihar elkartuko dira Madrilen egingo duten goi-bileran. Besteak beste, defentsan inbertsioak handitzeko eta Errusiarekin mugan dauden herrialdeetan 300.000 tropa alerta gorenean ezartzeko planak onartzea espero dira bilkura horretan, Errusiaren mehatxuari aurre egiteko. Migrazio auziari helduta gutxienez 56 pertsona topatu dituzte hilik San Antonion, Texasen, errepide bazterrean abandonatuko kamioi batean. Larrialdi zerbitzuek esan dutenez litekena da beroagatik eta deshidrazioagatik hil izana. Arestapenik gabe baitzeuden gorpua kamioian eta urik gabe. Azken egunotan ia 40 graduko temperaturak izan dituzten guruan. Beste 16 pertsona heriotzera eraman dituzte. 4 haur daude horien artean. Mexikoko mugatik gertu dago San Antonio eta lehenengo hipotezin arabera. Handik letorke etorkinez beteriko kamioia. Eta Mexikoko agintariek adierazi dutenez, heriotzera eramandakoen artean Guatemalako 2 herritar daude. Baina ez dute esan gehiagorik nongotarrak diren.
Hiriko alkate etorkinak mugaz gaindi eramaten dituzten sareei leporatu die ezbeharraren erantzukizuna. Eta berdin Espainiako gobernuak mafiei egotzi die Melillan gertatutakoa. Pedro Sánchez Espainiako presidentaren aurkako kritikak areagotzen ari dira. Melillan barkatu gertatutakoaren harira izan duen kudeaketagatik. Izan ere, iragan ostiralean 2000 etorkin baino gehiago saiatu ziren Melillako arrestia zeharkatzen, eta gertakari horren ardura mafiei leporatu zien Sánchezek. Gutxienez, 37 lagun hil ziren ezbehar horretan, Caminando Fronteras gobernuz kanpoko erakundeen arabera. Sánchezek gertatutakoa mafiei leporatzeaz gain, Espainiako eta Marokoko segurtasun indarren lana gora aipatu zuen. Horren bestez eta estatu indarrek neurrigabe jokatu dutela iritzita, gertakariak argitzeko ikerketak eskatu dituzte Espainian, Marokon eta nazioartean. Kultura arlora jauzi, Gasteiz antzokira lekukoa hartzear dago. Agur esateko ordu gitzi iritzi zaio Oian Eder Euskara Etxeari. Eta bukatzeko Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea Bulk taldeko lagunekin izan zen azken saioan. Bulk ez da diskoren nondik norakoak ezagutu ditu laukotearekin. Eta horrekin utziko zaituztegu besterik ez guraldetik gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan. Pasaden dizkan bazeuden bi kanta euskaraz ja, eta hasi nintzen ja lan egiten hizkuntzarreaz. Eta hasi ginenean egiten Bulk ez den lehenengo kantak, proposatu nioen jangitzi zeatik ez dugu egiten erdia euskaraz, erdia ingeleraz. Eta momentu baten konturatu nintzen edo pentsatu nuen rollo zeatik ez dugu ja egiten osorik euskaraz eta listo. Ze ondo funtzionatzen du, hizkuntza honek taldea gazon, orduan aurrera. Zure movida internazionalizatzeko modua da zure etxera begiratzea, jendeak hori apresiatzen du, ez dakit. Eta lehen esala rollo movida instrumentalizatzaile bat, ingeles abesten dugu, zen nahi dugu gure musika eraman rollo leku guztitara, ez. Zan rollo movida bat, tipo adolescente zarenean, ingeles entzutezu musika, bueno, bintzen dire kasuan. Ingeles entzutezu musika, inertziakin holan zoaz, baina hori, jendeak eskertze du rollo sobre hizkuntzan abestea, bai. Kanten kontenidua askoz potenteagoa da, igual beste hizketan igual zen apur bat etereagoa, eta hon askoz politikoa zentzu orokor baten, ez da? Baina, eta nola esango nuke, humanoagoa da. Bai, da tangiblea, ez da? Mundanua, como, jo que se, bizitzari buruz doaz kantak. Thank you.